Berroi egunean, amaka ezet urtarik esunok. Bai. Berroian egunean, Elixartzeki izketen zan, Elixartzeki ez izketen zan, Bai. Umegaz joten zan, Elixart, ordunok eguan, bendeka zautzen zen, Elixera, zein horre biteko. Bai artean, bai ezen apuruet, bai ustan zen inori jotarik esunoki, berroi egune. Berroi egun izketen zan, zineko zela eta gero, handik gora. Eta Elixartze itxe hori ze izketen zan? Elixartzeki esateako umegaz joten zan, bautizon joten zen moduen, umegaz joten zan, eta Elixartzekia esaten zan, eta mesan eusien, zeuzar, behinkezionan bat abadaik emontu zen, umeri. Eta joten zan, oin bere... Kandela batera berri izeten zan orduan, ez da? Beste beharrenik ez dakot eta errosario gerrazatzen dudaz. Errosario bere, laugarrena misterioan da la entrada del eso, esaten dako nazel, Elixan, bai.